Emakumea bideoklipa, Zuretzat izeneko diskoaren kanta, Ezinean Azpeitiarren bigarren lana. Esan hori dugu, dala entzuten nantzago ez da. Norbeak kantue bere egiteko eta bere interpretazioa eman da. Ezineanen Zuretzat hardcore melodikoa da, abesti biziak eta bizkorrak, eta musika eragin argi eta zehatzak. Gure estilu normalien kantu motxa izitei ez. Baude 30 minutu, 20 minutuko diskuek. Eta hori, gure kantu edaz, ertetzeigun zentzazio hori 2 minututan ertetze aldi maigua, 2 minututan bota, ustu eta listo ez. Laroi, 80. hamarkadako Ameriketako rollo bizita melodiko alai hori ez guretzat bintzet, eta horrek ertetzeigu, eta ni uste horren barrun kokan ezakela. NoFX, La Wagon, Religion, Rise Against, oin tope zamar da ona, Pennywise berria eta baita ere. Laukote gazte honen bigarren lana Gor diskoetxeak kaleratu du eta Lobo eta Noiz estudioetan grabatu dute Azkoitian eta Zarautzen alegia. Zuretzat diskoak 15 kanta ditu, 6 hilabetetako lanaren fruitua. Bariau dela esan genezak ez, igual, baude kantu batzu azkarroek, kaineruek, agresiboek igual, pero bestatzu poperiluo, pixke lasaioek, eta pixketan leti gaula esan nuke, lehenengo diskunantzea, pixketan leti gen. Nik uste da neti gaula ez, generalien, ez dakit, zehan bat jartzeatik, jarkoren melodikoa dela esango genuke ez, baina ez dakit, toke poperuak daude, parte jebin bat jartzen liteke ez dakit, baina bai. Indar ezberdineko kantak, taldekideek barrenetik munduari buruz egindako hitzez lagundurik. Normali azte dugu ingurun ikuste ditugun problemakin o injustizia eginez, injustizia buruz. Azken finin gaur egun asuntu nahiko gaizkihu, eta bai, egunero bizi ditugun sentimenduek edo amorruek edo horri buruz idatzi ez gauza gai simpli, azken finin munduntan importantinak ez, gauza simpli hori egite dugu bizitzia. Azpeitiar hauen hardcorea eta taldea izango da uztailaren 5ean Zaldibarreko plazan.